Urrezko oazala. Ataunen baziren senar-emazte batzuk San Martin gorenean bizi ziren gentil batzuen lagun egin zirenak. Arratzaldero, gentil hoiek herrira jaisten omen ziren. Eta senar-emaztaien etxean biltzen omen ziren solasean eta kartetan aritzeko. Eta oso arratzalde eta gau parte gozoak pasatzen omen zituzten. Ariketa gauerdiko oilarrak kukurruko jotzen zuen arte. Egun batean, etxeko Andrea gaixotu egin zen, baina hala ere egunero jaisten ziren gentilak. Orain ordea, urrezkoari egindako oazal bat ekartzen zuten. Eta ohe gainean zabaltzen zuten, gaueko 12etan oilarra jotzen zuenean, oazala bildu eta alde egiten zuten. Konturatu altzara zer oazala? Galdetu zuen emazteak eta senarrak baietz erantzun zion. Urrezkoa da, jarraitu zuen etxeko Andreak.